ikusten dituzu osagaiak, zeintzuk diren, eta zein da gure finaleko errezeta, izokin pokebola. Wow. Zu bezalako surflarien. Oidek. Klabi, ez Australia makarrek, hemen jatu. Hemen ere badaudela. Eta guazen osagaiekin, lehenik eta ben izokina beharko du. Oinarri bat, arta txikia aukeratu duguna, hemen. Eta mijoa zergatik, arta txikia gure osagai historiko bat delako, artoa iritsi aurretik bertan genuena. Oso gurea. Eta ondiokan jaten da? Hoi egosi beharren dago. Bale. Jatu jo barru esartu guat. Eta ondoren elementu freskoak. Edamamea, aguakatea, mangoa, lima pikin bat eta arbi txikia. Izokina marinatzeko ere erabiliko ditugun sesamo olioa eta soja pikin bat. Eta gero, martorria. Maitatu gorrotatu. Gure errezetaren lehenengo pausoa, izokina garbitza izango da. Arraspa non dagoen lokalizatu, arraspa eskibatu. Amigo. Eta begira, labana pasa eta nola entzunez. ateratzen diren hemen iskutuan dauden hauek. Hauek danak kendu egin beharko ditugu edo labanarekin zuzenean eskibatu. Izokina moztu eta gero, modu honetan geratuko zezkigu, pusketa txikitxotan. Eta orain marinatu egingo dugu. Izokina ez da bere horretan geratuko noski. Baina guk etxean jakiteko sesamo olio koilarakatxo bat, hau potentea baita, soja koilaraka pare bat, proportzioan 2 bat, olio pikin bat, eta gatza apur bat. Bueltatxo bat emango dio, eta beratzen utziko deu, tartetxo batian. Bitartean, gure arta txikia egostea. Hau garbitu ondoren, horrelako emaitza lortuko dugu. Uretan egosi, zubizitan noski, 10-15 bat minutuz, eta arta txikia antzeko itxura baino xamurra egongo da. Eta hau izango da gure pokebolaren oinarria. Puntu guztixek. Segigo du urrengo elementu freskoekin, arbia adibidez. Arbia, xerra finetan prestatuko dugu. Hau ez dut inoz ikusi, Hau puntu pikante fresko bat emango dio. Prepatuko dugu lima, aguakatea ez izorratzeko oinarrizko osagaia izango delako. Kasu honetan, modu honetan prestatu. Ez oxidatzeko edo? Ez oxidatzeko. Bueno, zoze bakizu. Bai, nik guakamoli eta itxe dut etxien. Hemen ere pusketa txikiak egingo ditugu. Eta azkeneko osagaia, mango bat. Laukitxoak egingo ditugu aguakatearen modura. Eta platereratzen hasiko gara. Errezeta honek dauken gakoetako bat, osagai bakoitzak bere prozesua eskatzen duela. Eta hori izango da sekretuetako bat. Gure edamameak jarriko ditugu. Gure protagonista hemen, kolore ederra hartu duena, usaiare bikaina. Begisitatik besartzen dan zoze da, ezta? Kolore politiak dituen plater honek. Bai. Eta azken egokituak, gure arbitxoa eta martorria. Familia, hemen hortxeak azue finalontako errezeta. Izokin pokebol bat.